Smart Voice Recorder Android sistema eragilearen ahots grabagailua da. Hasierako pantailan grabazioa hasteko lasterbide bat daukazu, baina adi, grabatzen hasi aurretik begiratu behean eskuinetara isiluneak saltatu markatzaileari. Desaktibatuta badago, grabazioa normala izango da. Aktibatzen bada ordea, telefonoak isilune bat erregistratzen daben bakoitzean, era automatikoan grabazioa gelditu eta hitz egitean ekingo deutso berriz. Isiluneak saltatzeko modua desaktibatu ostean, sakatu botoi gorria, edo behean eskumatara grabazioa hasi esaten daben botoia. Amaitutakoan izen bat ipini. Behean, eskerraldean, egindako grabazioetara sarbidea daukazu. Bakoitzean sakatuz gero, grabazioa tonu gisa erabiltzeko, berriz izendatzeko, ezabatzeko edo partekatzeko aukera dago. Karen Bizkaiko mapan euskarazko edukiak partekatzeko erabili Twitter. Txioak geolokalizatu eta traola kagunea hashtag idatzi. Egin txio kaguneari!